Atzalde hon danoi eta ongitorri otsaieko ohiko plenora hasingo du aurrera kontxe mesedez. Lehenengo puntue da urtarrilaren 27ko eta otsailaren 10ko akten onarpena. Konforme zaite? Bai. Baho batez onartuta geratzen die. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak. Hirugarrena, konpromiso kredituen onarpen proposamena. Gero hasiago onartza proposatuko den hitzarmen bat Gipuzkoako Elikaien Bankuarekin da 3 urterako, eta hor konprometituko gineke urteko gehienez 5.000 euroko dirulaguntza bat ematea. Orduan hori gauzatu ahal izateko kreditu konpromiso hau onartzea proposatzen da. Onartzearen aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 10 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Bale. Laugarrena, ezintasunak dituzten pertsonentzako aparkaleku txartelak eta erreserba bereziak arautzen dituen udal ordenantza aldatzeko proposamena. Aldaketa honen arrazoia da desgaitasuna baloratzeko dekretue aldatu eintzala 2022an eta orduan egokitzeko hor jasotzen denera. Horren ondorioz aldatuko litzeke 9. artikulua eta exigituko litzeke aparkaleku berezirik edukitzeko 175ko porzentai handiagoa aitortu izatea mugikortasun baremoan, eta aldi baterako xedapen bat gehituko litzake nolabait orain arte indadaren balorazioak eta hori kontutan hartuta aparkalekue aitortuta daukatenei hori errespetatu litzaieke. Noain, hasierako onarpena emango genduke eta 30 egunez jende honen da, ez baldin badu beste erreklamaziorik, ontzat emango litzake. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. 5. Elikagaien Bankua lehen erdia jatu diana, esan bezala 3 urterako hitzarmen bat sinatuko litzeke Gipuzkoako Elikagaien Bankuekin eta konprometituko gineke urteko 5.000 euro, gehienez 5.000 euroko diru laguntza ematea. Bozkatu ingo dugu, onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Seigarrena, Berener kooperatibarekin, Beren kooperatibaren inguruko akordioak. Bat, bazkide laguntzaile gisa parte hartzeko kontratua onartzeko proposamena dago. Gero, 2. puntu izango litzeke lankidetzarako akordio markoa onartzea. 3. 2025-2027 elkarlan hitzarmena onartzea. 4. San Martin ikastetxeko teilatuaren lagapena autokonsumuko partekaturako energia sortzeko plaka fotovoltaikoa jartzeko, eta gero beti bezala alkateari almena ematea sinatzeko, eta zeak. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Zozoraia zine dizu, aurrea? Ahora, Marker. Bai, mikrofono kontuak eta estie neria. Baina inoan aipatzia, azken astetako lanketa eta gero lortu dien akordixo honek, 2024ko abenduan udalbatza hontan da aho batez onartu eta hartu zien konpromisuak bete ditugula uste dugula. Da lau arrazoi aipatuko ditut. Bat da, Bergarako transizio sozioekologikoan inguruko erronkei, beren errekin batera erantzun publiko komunitarixo bat emonal izateko epe luzerako eta hartainerako elkarlanerako oinarrixak zehaztu ditugula.
beste alde batetik, Bergarako udalak beren arreko kontseilu errektorian izango da den parte hartzia ja ofizializauta geratzen dela eta horrek erakusten dabela udalak beren errekin daukan konpromisua eta hortan berresten gala eta amaitzeko San Martingo teiatuan lagapena bideratuta hau energia komunidadian dako auspo handi bat suposauko da dela, daia lurzoru hori jarritxa oin proiektuetan lanian hasteko txandia ero aile gaudala bai. Eta horregatik pozik baino ezin gala egon eta eskerrak emotia bai beren herri, oposizioa egon da lantalde horretan parte hartzen eta udal gobernutik eskerrak indan alegin honi. Besteik ez. Ahora, Mikel. Bai, guk ere gure aldetik hori poztasuna adieraztea, lortu dan akordioa itxik beren errekin. Eta uste dugu hori dela egindako elkarlanaren ondorioa. Gure ustez energia fosiletan oinarritutako eredu batetik berriztagarrietara egin beharreko aldaketa bidean lagungarria izan leike beren bezalako energia komunitateak. Udalak energia berriztagarrien ezberdinen eratzea sustatu eta bultzatu behar dituela, pentsatzen dugu. Eta berener bezalako energia komunitateak ere oso lagungarriak izango dira herritarren ahalduntze eta kontzientziazioan ere. Hori bada asmoetako beste batez, berener berak daukan helburuetaiko bat. Eta uste dugu lehen pauso bat dela, berria, zeren lehen hitzarmena da, lehen lagapena, lehen hitzarmena eta abar, eta horretik uste dugu elkarlanean jarraitu beharko dugula, udal bezala, beren errekin, aipatutako helburuak eta betetze aldera. Honik aitzatzea bakarrik posten, uste dut eta ala konpartitzen dugu, uste dut abenduan baitzatzen ginoan, eta ez bakarrik energia transizioan pauso batzuk emoteko aukera emoten da bela, baitza lanketa publiko komunitario horretan pausoak emoteko aukera emoten da ben hitzarmena dela, eta pausoak emon die, eta hori oso pozgarria da. Esaten ginoan baitza abenduko plenoaretan horretarako zailtasun batzu euskagula ondi, logika komunitario eta administrazioaren logika eustartzeko, eta horretan sekulako lan egin dela uste, eta bai Bixok aitzatu zen, Mikelek eta Markelek aitzatu zen moduan, eskarrak emotia eta zoriontzea bai xanparti izan zaten, beren erreko kide, EAJ-ko kide, udal langileak, teknikarixak, eta nire kasuan bereziki Markel indako lanagatik. Uste zoriontzeko moduko lan egin duzuela lan artean, eta hoize eskertzea. Zazpigarren puntue, martxoaren 8 dela eta adierazpena. Adierazpen hau, bozera mailan adostu zuten 3 udal taldetako ordezkariek, eta irakurri egingo dut. 2025ko martxoaren 8 Bergarako udal taldeen adierazpen bateratua. Bijineko adierazpenaren eta ekintza plataformaren 30. urteurrena 3 hamarkada berdintasunaren bidean. Gaur, 2025ko martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna dela eta Beijingo adierazpena eta ekintza plataforma adopzioaren 30. urteurreneko ospakizunarekin bat egin nahi dugu. 1985ean Beijingen egin zen emakumeari buruzko 4. mundu konferentzian adostutako akordioek genero berdintasuna, emakume eta neska guztien ahalduntzea eta giza eskubideak gauzatzeko munduko ibilbide orria abian jarri zuten. Ibilitako azken 3 hamarkadetan aurrera pauso garrantzitsuak eman dira, baina bilakaera desorekatua izan da, eta oraindik munduko herrialde bakar batek ere ez du lortu emakumeen eta gizonen arteko genero berdintasuna. Hala eta guztiz ere,
berdintasun indizek aurrerapena nabarmena izan dela erakusten dute. Berdintasun politiken araudi eta erakunde garapena eta mugimendu feministaren bultzada iraunkorra bateratu diren testuinguruetan. Hala ere, genero desberdintasun estrukturalak oraindik ere ematen dira. Emakumeek beren gain hartzen jarraitzen dute zaintzen karga gehiena, ordaindua eta ordaindu gabea. Egoera honen kontziente izan behar dugu eta horri erantzungo dioten politika publikoek emakumeak boteretzea ere eraman beharko lituzkete. Bide batez ezinbestekoa da, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko apustua egitea, emakumeen bizkar dagoen sama kolektibizatzeko eta erantzunkidetasuna bermatzeko. Lan eta bizi baldintzak duinak izan daitezen, zaintza lanak ordaindua zein ordaindu gabea aitortzea eta baldintza egokietan gauzatzea ere beharrezkoa da. Era berean, ekonomia feministaren ikuspegia txertatzeak lehentasuna eman beharko lioke bizitzaren iraunkortasunari eta ez merkatuaren logika hutsei. Horretarako, ezinbestekoa da gobernantza feminista aurrera eramatea. Gobernantza feminista berdintasun politiketan historikoki kokatua izan da. Berdintasun planen zutoinetako bat bezala eta honi gobernu ona esan zaio. Egiteko moduei, egiten denari baina gehiago begiratzean datza. Demokratizazio prozesu bat da oro har, lehentasunak definitzeko beste begirada bat, jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa. Horretarako, politika publikoek genero ikuspegia ezinbestean integratu behar dute, emakumeen eta gizonen arteko botere harremanak berdintzeko eta oztopo estrukturalak ezabatzeko. Horrek esan nahi du, aurrekontuak, legeak eta erabakiak perspektiba feminista batetik eraiki behar direla, berdintasun erreala lortzeko. Gobernantza feministak hortaz ez du soilik emakumeen parte hartzea sustatu behar, baizik eta egiturazko aldaketak bultzatu behar ditu, gizarte bidezkoago bat eraikitzeko. Hori dela eta Bergarako Udalak ondorengo konpromisoak hartzen ditu. Sustapen egiturak baliabide eta langile nahiko zornitzea, berdintasunerako eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko politikak garatzeko, berdintasunerako politika publikoen kalitate estandarraren arabera. Emakumeen elkartegintza eta elkarte feministak sustatzea. Horien bidez, berdintasun politika publikoetan emakumeak solaskideak izan daitezen eta eragin dezaten. Bergarako herrian, emakumeek eta gizonek berdintasunez parte hartzeko eta eragiteko errazten dituzten baldintzak sortzeko akordioak hartzea. Herritarren artean, indarkeria matxistari aurre egiteko programa garatzea, gizonak eta mutikoak bereziki mugiaraziz. Zeinketen ekonomia eraldatzeko tokiko prozesuak abian jartzea, ikuspegi feministatik. Berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko ekintza planetan jasotako agenda feministen gaineko kontuak ematea, aldian. Gobernantza parte hartzaile eta demokratikoa garatzeko berdintasun konseilua eta bestelako espazio konpartituak garatzen jarraitzea eta behar direnak sortzea, horretarako behar adina baliabiderekin indartuz. Mugimendu feministarekin batera, zaintzen aldeko herri itunarekin bat egitea eta espazio partekatuetan aurrera eramatea. Jabekuntza eskolei eta emakumeen etxei beharraina baliabide bermatzea. Euskal Herriko mugimendu feministak bultzatutako dinamikekin bat egitea eta martxoaren 8ko deialdiak babestea. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egiten duen lana aitortzea. Genero berdintasunaren lorpena bizkortzeko mundu mugimenduarekin bat eginez, Bergarako Udalak konpromiso irmoa hartzen du berdintasunaren eta emakumeen alduntzearen alde lan egiteko. Onartzen aldeko botoak. Hau batez
onartuta. Zeo zer adierazi nahi duzu edo? Ez. Azkena, eskaera eta galdera. Bukatu arte mongo gotxaieko plenua. Mila esker.